Txapelketa bat irazi berri dek, ez da, Ibarren, ez da? Antxe, bai, Euskadiko apnea indoor txapelketa, bai. Euskadiko apnea indoor txapelketa, oizedek, Uraspilan apnea dek geldik anion beharra izela, ez da? Apnean indazakeo geldik egon, estatika, edo distantzia, piztinan zema metro iteik egun. Eta, zin izan da modalitatea irabazi egena, o bilak irabazituk? Bueno, dena, irurak, iru modalitatea. Irurak? Bai. Zein da irugarrena? Irugarrena izango litzake aletakin bat, beste aleta gabe, eta bestea buruz bera denboran. Katxiz lamarri, danak harrapatu ditu. Esan dezu, hiru modalitate daudela apnean, eta hirurak irabazituzula. Batekin hasiko gea, estatikoa, ez da? Bat da geldikan. Hoi da, bakarrikan neurtzen da denbora. Denbora. Denbora, zenbat denbora egotezean, buruz bera arnasaldi bat hartu, eta zenbat aguantatzen duzu. Eta zenbat aguantatzen duzu. Zer dakazu, saiakera bat, bi, hiru. Saiakera bakarra. Salto alturan bezala. Saiakera bakarra. Bakarra dago. Saiakera bakarra, ordua daukazu, eta ordu hortan. Eta justu ez dula sartzen bazai, giriak indik. Zaitasuna horxe dago bai. Horregatik normalen, entrenamentuan baino, marka txarra hori egiteu txapelketetan. Bai, Estresa. Claro, entrenamentuan igual bai intento bat baino gehiago dakakelako, ez da? Hoi da. Joder, barke, erra izan berik, tokatzen zaik 12 eta 20, ez zaikela hor ez dula oso ez hartu, porque iriak indik, estresak. Burua sartu, eta... Hori azkenian arnazketa munduan estresak emateuna baino arnaz askoz gehiago kentzeigu gaina, ez da? Asko, izugarri. Eta bihozta upadak espaldi mauzkazu behar duen neurrin, eta horrek asko konsumitzen du, oxigeno asko konsumitzen du, bai. Hori gertatzean, nik kursito bat inun, bere garaian, Pako apnea ditze zan, tipua, ezakit zautzezun. Ezaguna da, apnea munduan ezaguna da. Eta beak surfan arira intzigun kurso bat, eta, igual estatikan zaude, eta minutu eta erdi, eta jode nauzi, eta ia 2 minutu iritsi eta nauzi. Gero, olatu azpina harrapatzeizu, eta 6 segundu, eta... Itxo beharrean. Ito beharrean, nola dan, estres puntu horrek nola arnaz guztia jateigun, Gaur egunen, olatu onditan dabiltzan zurlari asko dabil apnea entrenatzen, horregatik. Behintzat entrenamentutan, marka polit bat egiteko gai izan, eta gero, olatuan momentu hortan, lasaitasuna mantentzeko, eta apnea daukala jakiteko. Eta hori, jaingo du, beste entrenamentu batekin, da pixuakin, da historiakin, olatu azpian aguantabal izateko, no? Bueno, eta zure kasuan, zenba denbora iraundezu apnea estatika txapelketa hontan Eibarren? Txapelketa hontan, 7 7 minutu? 7 minutu ama 7. Benetan nahi haiz? Bai. 7 minutu Uraspilan, eta hori txapelketan, Bezein da zure errekorra bestela? Txapelketatik kanpo 9 minutu iritsi naiz. 9? 9 minutu pasata dauzkat. Uraspia sartzei, da nik hemen errezeta initea bitartia, nik. Ateatako, biojan listo. Letxe, 9 minutu, eta... Hori hona aldeko sasunantzako. Inoiz ez aldik eman sinkope bat olako historiketa. Sustiton bat izan du, baina, bueno. Sustiton bat izan dek, Kirol bada, oso protokolo zorrotza dauzkana. Eta egi esan ez dauka... Euki bihar dianak, ez da? Horra jaiz bizita jokatzen komila tartian. Bai, bizitza jokatzen, bakarrik baldin bazaude behintzat, bai. Da kirol bat, sekula ez dana bakarrik egin behar. Ados, hori gauza garrantzitsua, bai. Bai, adibidez, eskalatzea guteana bezala, oleku berezita, ezin da bakarrik anin, ez da? Hoi da. Eta, bueno, beste batekin inda, bai, asko murriztea... Arriskua. Arriskua, bai. Haro, zehatikan, nesatezuna, zu zaude apnea estatika batian barruan horrean, mareo txiki bat emateizu eta Uraspin gelditzezea, ez da? Orduan beti eukiberezu laguna beira. Laguna beira, eta, bueno, bere protokola dauzka, abisua dauzkau, toke batzuk emateizkigute, agune ez, agunea. Horiek, lasai. Toke batzuk emateizkigu, eta gu amneista bezala erantzuteikeu, eta, bueno... Okei, bestia, hola, zeinuak iteituzu ez, da? Hoi da. Ados. Eta zezan behar nizun, nola entrenatzea, nola ditezu egunerokotasunean iristeko olako apnea luze bat itea? Uste garrantzitsua dela, egunero entrenatzea, ez? Disiplina bat. Pixkanaka, irabazten jutea lako gorputza, tolerantzia, oxigeno maila bajuai, eta CO2 maila altuai. Orduan, eguneroko disiplina horre, pixkanaka, hobetzen jutegu. Nola zitan, aurrenengo apnea junitzanian itea zenba denbora nik zu bezala, kurso batea junitzan, eta lehenengo zuko esan dezuna, minutu gutxitan, oso, bueno, ja ateratzeko gokin, da gero, Guri truko bat esatezigun, sartze zeanian,
pentsau esnatu zeanean nola hasi da neguna. Bida. Eta hori esatzen da, hon sartzen zinean, eta zu sartzen bazea, eta bakarrik gai bazea pentsatzen, arnazik ez da kasula, ja segituan gora nahezugun. Gaizki. Baina esnatu naiz, aurrenak hankaua jarri eldurrian, gero bestia, komunea ju naiz. Burua engainatu, eta gize, eta kontuatzeko 2 minutura azpilan, Piskat engainatu. Baina kontu zibili, kontu zibili. Eta zezan behar nizun. Beti norbaitekin. Beti norbaitekin. Eta zu zertan pentsatzen du, zein da zure teknika, ezin dezu kontatu igual bestia garrapatu moielako. Ez da sekreto handi, olako burua engainatzea pixkat, bidaia politi bat itea, gusto ontzean lekun baten egunen baten, o familiaekin, oporretak, kola, imagen, edo momentu eder batea hueltatu, edo, saiatu burua entretenitzen, ez pentsatzen haitu momentu hortan, aguantatu barret, hortan ez.